Listo. Hau ba, bueno, ez dakite nola hasi, ikusten duzu hemen, txapel bat, 50.000 bizitek du MySpacean, eskerrak lehenengo eta bat Aitor Txuri amendu gurekin, berak egin du MySpace guztia eta berak egunero hor dago konzertuak egintzen, elkarrizketak, argazkiak, pio eta hainbat gauza. Eta bueno, gaur da eguna, 50.000 bizitza pasatu dugula, ez? Eta hemen gaude Trapagareneko gaztetxean faltzen, jake gaur dago kontzertua hemen gazteguna da eta... Txapel bat! Vale.